Dara matagun bilabete, edo genera matan, bilabete resistentzian, ogeita laborduko resistentzian, eta horrek supersatzen du, ogeuneko ogeita laborduak zendea gondela gaztetxe barruan. Eta garrua gean... Inguruan, iritsi dira amar bat enkaputxatu, modu oso txarretan, bortizkia trai dituzte bertan logiten zeuden kideak, eta kanporatu dituzte eta gaztetxe kanpora eraman dituzte. Modu oso bortizten esan bezala. Gerora, etorri dira, segurtasun pribatuko langileak etorri dira. Eta hortikan, gure gaztetxeko kide batzu lortu dute teiatura igotzea. Eta bertan egon dira, ordu erdi inguru, segurtasun pribatuko jendea bigoden arte eta bortizki jipoitzen hasi diren arte. Saiatzen bertatikan ateratzen. Eta momentu horretan iritsi dira zipaioa. Atxilotu egon dira, eta jende andana jipoitu dute. Atxilotua! Aurretik batzekitelako gaur goztean pasako zena, eta beste alde batetik egian ere goztean zipaioak zoren zer gertatuko zenaren zain. Horren beste, salatu nahi dugu udaletxeak izatuen jarrera gurekiko eta desalojo ilegal norekiko. Kortxoenea proiektu bat zen, eta Kortxoenearen edifizioa edifizio bat besterik ez da, eta Kortxoenea proiektuak ez baldin bada Kortxoenean jarraituko du beste nunbaiten, baina desde luego aurrera egingo dugu eta borrokan jarraituko dugu antzioa. Kapitalaren kulturaren aurrean herritarren Donostia eraikitzen jarraituko dugula. Eta kaleak aktibatzen eta irautzen jarraituko dugula eta auzoan eragiten. Maitu eta dinamika honek aurrera jarraituko du. Kontutan hartzeko data batzuk edo, larun batean manifestazio bat burutuko dugu, hemendikan aurrera adiegon data horri, antolatzen ari gara egun hori bera eta jakinaren gainean egoteko. Bestetik, egunero, arratsaldeko bostetan, Katalunia plazan elkartuko gara. Dinamika ezberdinak aurrera ateratzeko, bai, kartelak egin, propaganda, astintzea, ekimenak dena delakoa, baina keda da, hiru egun hau eta larun bat bitarte bostetan Katalunia plazan. Eta azkenik eta orain hori nahiko genuke azpimarratu. Lotu egon dira gaur goizean, orain arte Antigone egon dira, baina jakinarazi digute epaitegira eraman dituztela jadanik eta uste dugu epaiaren aurretikan pasatuko direla gaur. Beraz orain, hemen dagoen jende guztia nahiko genuke bideratu epaitegietara eta bi atxilotu horiei harrera bero bat ematera. Korreo bat ez dela egin dugu, jendeak argazkiak bali maiku jipoia jaso ditunak edo lokesa, bidaltzeko korreo hortara. Eta zuzet esatea, bihar goizeko amaiketan prentxorrek burutuko degula, gaurko egun guztiaren salaketa egiteko, eta beraz, korreoa da kortxoenea@gmail.com, beraz, dauzkazutenak argazkiak edo dena erako mesedez bidali horrela, ze bihar seiatuko bera guztiau salatzen.
baldin badazkat dute, gerturatzen ere gana, zuen kontaktua jasoko dut, eta bestela sortu dugu beste e-mail kontu bat, dala koltsuetan.com, sabe sozialetan erretza bat zen ari da, eta, no se, atxilotu egin beste bat egin bat diagu, gertelan ez dugu abaldu zuzte, gerturatzen.